Gaur gu hemen gaude ere, ez sortzaileak geralako bakarrik, baizik eta emakumezko sortzaileak geralako. Eta gizonezko bati ez zioen esango, nahi dugu kulturgintzaz berbain eta gizonezkoen ikuspegitik. Hori oraindik ez da gertatu. Orduan horrek esan nahi du oraindik ere bagerala pixkat rara abiz bat edo diferentea baino, desberdina baino arraroa dela. Zergatik, ez dugulako duki urte askotan eta askotan plaza publikoa gizonezkoena izan delako. Eta jarraitzen du izaten. Horrendikan jarraitzen du zentzu askotan, arrazoia dakazu. Badia gauza batzuk gizonezkoek ez dituztenak bizi. Gizonezkoek dituzte bereien burrukak, bereien oztopak eta bereien gauza. Baina, edo zerritzen dugula epaitzen gaituzte. Emakume izateagatik. Zan nahi dut, eta ez dakit hori gizonek bizi duten. Nik uste dut gizonak epaitzen diala beraien lanagatik, edo beraien, baina ez gizon baten gorputzean jaio dialako. Ez, nik uste dut, nik taldekideekin elkarbanatu dut nire ibilbide guztia lau gizonezkoerekin, eta beraiei exigitu zeien ero eskatu zeien eta niri eskatu zeien oso desberdin izan da bete.